Andramari jaiak ospatu dituzte Arrankudiagan abuztuaren 14tik 20ra bitartean. Aste arte iluntzan jaurti zuten txupina, baina arratsaldetik murgildu ziren jai giroan. Aurtengo pregoia Arrankudiaga eta Zoioko emakumezareak irakurri du. Modu honetan egindako lana aitorduna izan die herriak. Bueno, ba, Arrankudiaga eta Zoioko emakumezareari eskaini zioten Arrankudiago jaietako pregoia ematea eta gu ba gure beldurekin ere ba atena nahi genuen. Eta hainbat egun egon gara ba prestatzen ba buru berokiak egiten eta ba zer egingo genuenan goian prestatzen eta azkenan ba posi gaude egin dugunarekin uste dugu arrazoi on bat genuela egiteko ez garela atera horra zumaz eta ba arrankun arrastoa utzi nahi genuen. Ez dugula onartuko matxismori jai hauetan ez da beste inon ere ez. Eta bebai ba hori nahi genuen ba, jendeak entzutea eta batez ere hemen dago ba, umetxoak eta nagusiak eta guztia. Eta gu uste genuen ba, igual jendeak flipatuko zuela pizka bat, baina alaren nahi genuen mezu hori bidali. Kofradia eguneko baskaria egin zuten igandean eta jende ugari elkartu zen plazaren inguruan. Oiturari jarraiki Odoroste jana izan zen berakatzaguneko protagonista. Jaiak oso ondo doaz. Andamari bizperan, oso giro polita egon zan, marmitako txapelketa eta bar, eta gero guztiok afaldu, hemen dantxa egin, eta oso ondo, oso ondo. Urrengo egunean Andamari zelan ezak. Ba, egunik handiena, eta oso polita ere bai. Giro polita, beti eukidugu gainera suerte, eguraldi lagun. Orduan, oso polita. Eta atxokoa, kofradia egunean, ba, zer esanik ez, herriko jaia da batez ere, eta bueno, bazkaldu elizpean, guztio, gero dantxagin, abestu, denetariko. Eta gaur, ia, zelan amaitzen den, berakatzegun, hau. Bueno, eta hau, giroa, eta dana oso ba, eskertu behar dut jentea, Arrankudiaga jentea, hemen egotea eta giro, olako giro sortzea. Orduan, eskerrik asko guztioi eta kapotik ere etorri zaren guztioi.